Iopa. Bai? Bueno, barkatu arazo teknikoa geuk ere. Bai, zuzeneko gauzak, Joseba. Hoi da. Eta bueno, arinean esaten, gaurkuan, auzo bileretako hirugarrenea aiatu gehala, eta hirugarren bilera hontan, aurretik ibilia herriguneko kontuak eta jasotzen eta entzutzen. Gaurkuan, jungo gea, Urasamendi eta Pikupe auzuetara, eta landa eremuko bizilagun guztien gana, ezta? Bertatik aiatu zakuzen kexu, proposamen, iradokizunak komentatzea. Eta horrean, komentatuko deu, jaso ditugunak komentatzen hasi aurretikan, pixkat orokortasun batzuk nahi neuke aipatu, eta bat da, udaletxian, bilera honek etxea gustatzen zaku, laste aurrekontuak eta aurrekestuko ditugu, eta aurrekontu horiek jasoko dituzten diruetan ze erabilera, batzuetan honek argibideak ematen diguz, eta herrixan egoten diazen biharrak eta atenditzeko balixo izaten digute ideia honek, ezta? Askotan esaten dugun bezala, guk danak ez ditugu ikusten, eta askotan guk ikusten ez ditugunak edo kontuan hartu gabe ditugunak biztatzen zakuz, eta horiek gure jardunian inkorporatzeko oso ondo etortzen dira, ez? Horrean, proposamen horiek planteatzen ditugu auzo-auzoko bilera honetan, bideratzia, baina urtean zehar ere, noski, udaletxia zabalik gaude geu ere, edozein proposamen, edozein kexu, edozein iradokizun jasotzeko. Ez da 3 egunetako kontu utza. Iruditzen zaku, herritxarrak eta udalak beti harreman baten bizi baldin badia, askoz ere erantzun azkarro eta obio emango zakuela arazuei. Ildo hartatik, ja urte bete inguru edo daramagu aplikazio berri batekin, linea berde izeneko aplikazioakin, eta aplikazio hori, mobiletan erabiltzeko aplikazio bada, linea berde, eta aplikazio horren bitartez, lortu nahi izan gendun, aipatu eten herritxar eta udalan arteko harreman horretarako bide berri bat. Eta bide hortan ze pasatu da azkenengo urtian. Lehengunian jasotako datua izan zen, inarri galdetu nion, desan zian, 850 eskaera edo, mezu inguru egontziala, ezta? 850 herritxarrek edo herritxarrek 850 aldiz, batematek bat baino goixo botako zigun da, herritxarrek 850 aldiz jodeu udaletxea, agertzeko farola bat funditxuta dauela aste betian, adokin bat dauela arriskuan, en fin, hainbat kontu. Horrek, ematen diguna da, azkartasuna. Eta lehen esan detena, ikustenez eta kontzientziaik ez dakaun arazo baten berri jasotzia, eta arazo horri konponbidea modu azkar baten eman ahal izatia. 850 horietatikan, 600 piko, nezako arratzen pikoa zen batekoa zen, ja erantzun da zeuden, eta esan detena, asko izatea egun batetik bestea tita, edo komunikatu eta urrengo asteako, en fin, hori gero antolakuntzak eta lanan antolaketak eta berregadian normalian izaten da, baina, antolaketak eta horrek asko determinatzen dugu, baina erantzuna bintzat eman ahal izaten da. Eta, 800 piko izan dut, 600 piko izan dut, 200 bueltako bat gehatzen da, batzuk handikan erantzun gabe, erantzuna denbora luzio bihar doalako batzuetan, beste batzuk izatea kexak eta jasotzen dira, baina igual ez da gozki egunak ere badia, adibidez errepideari lotutako kexak baldin badia, edo ez da nipa, beste gairen bati lotutakoak baldin badia, igual ez dira horren beste udalanak eta geixo dira igual diputazioanak edo ur agentzianak edo ur kontsorzioanak, guk horre jaso eta bideratu engeinkez, ezta?
Baina importantia hori, eta amaitzeko, esangoet, harreman hau da, udalari, kexak, iradokizunak, proposamenak bixaltzeko bide hau, guetza da oso aberazgarrixa, eta oso kontuan hartzekua. Beraz, aurretikan esatia, eskerrak ematia, hiru egune hauetan, auzo bilera hauetan, eta urte guztian ziar, zuen proposamena bidaltzen dizkiguzuen nahi bai, noski, eskerrak ematia, danon artian, hobeto eta errazo eramango degulako errixa. Orduan, aurreko luzetxo hori botata gero, Aitorrekin batea, pasa, amaikak. Bai. Pasan dibezu, Bale, ba. Bueno, orduan, sartuko gea, gaur, etorri zaku erritxar bat, baina beste baten zain do, eta handikan ez da sartu sala inor, eta orduan salan inor ez dagoenez, sartuko gea, buzoietan edo emailez eta jaso ditugun, kexu, iradokizun, da hoietara, sartuko gea. Batzuk, erderaz sartu izkibute, eta erderaz sartu zakuzen horrei ere, erderazko erantzuna emango dixau, edo erantzuna erderaz emango dixau, ez dakigulako euskera dakixen, bere hizkuntza hori izan dalako. Orduan, Aitor, lehenengoa dakau, Ainoa Atxak idatzi digu, eta batetik kexu bat, eta gero iradokizun bat ere bai. Ze kexu daka? Ainoa Atxak, bai, kexu daka, da ole idazteu, seguimos sin fibra óptica en la Casa Azul y se acaba de hacer la instalación en la torre. Urasamendikua, ¿está? Bai, Urasamendikua. Ainhoa, te voy a responder a ti y como no es la única que solicita esta información, sí, también tenemos a Koldo Soraluce que también está pidiendo información sobre la fibra y también diríamos también a Juanjo Azcárraga, que también está solicitando información por la fibra. Entonces, voy a empezar en castellano. Sí, entonces el tema de la fibra efectivamente es un tema que lo estamos persiguiendo muy de cerca durante los últimos meses e indicar que el tema de la fibra no es una cosa que pertenece al ayuntamiento en sí. El tema de la fibra viene gestionado por el gobierno, entonces por parte nuestra y como es una mejora que creemos que es necesario y mandatorio, ¿sí?, que la fibra llegue a todas las casas de Motrico, sí, lo que estamos haciendo desde el ayuntamiento es hacer un seguimiento de cuál es la situación de los proyectos. Indicar solo de la fibra que hay 2 proyectos aprobados, que es el único 21 y el único 22, ¿sí? Y sin entrar más a detalle de esos proyectos, indicar que el resumen es este, Ainhoa. En esos proyectos, primeramente, se define los postes que son necesarios poner para que pase la fibra y para que la fibra llegue a las diferentes casas o a las casas que todavía no ha llegado la conexión por fibra. Entonces, en un principio, ayer mismo tuvimos una reunión con el EGNOR. El EGNOR es la empresa subcontratada por parte de Telefónica que está instalando la fibra en lo que es en Motrico y en los aledaños de Motrico, como es Urasamendi, Picupe y los caseríos. Entonces, ayer tuvimos la última reunión y ya nos confirman que los postes, el proyecto ligado a los postes ya está terminado. ¿Qué quiero decir con esto? Ya todos los postes que se tenían que poner para que la fibra llegara a todos los puntos de Motrico ya está puesto. Puede ser que cuando empiecen a echar la fibra, pues alguno otro quede por poner. Ayer mismo me comentaban desde Astigarribia, ¿vale?, que gente del EGNOR fue a solicitarles autorización para poner algún poste para que pudiera llegar la fibra, donde tenía que llegar con seguridad. Pero indicar que la fase 1 del proyecto ya está terminado, los postes ya están puestos. Ahora, ¿cuál es lo que viene por detrás, ¿vale?, y que va ligado a ese proyecto?
¿vale? Entonces, es instalar la fibra y pasar la fibra. Hace 4 semanas, tuvimos una reunión con MUBAE, que es la agrupación de baserriteras de Motrico, ¿vale? Y en aquella reunión también dijimos que ya se ha aprobado el proyecto, ¿vale?, de echar la fibra por todos los postes que han sido puestos y por aquellos postes que estaban con anterioridad. ¿Qué quiero decir con esto? Que al final, con este proyecto, lo que se va a hacer es, se va a echar fibra a todos los sitios donde hasta el día de hoy no ha llegado la fibra. En el caso de Urasamendi, nos confirman que la semana que viene ya empezarán a echar fibra, ¿vale? Y al resto de los sitios que todavía no ha llegado la fibra, pues bueno, en breve hay un compromiso, porque el proyecto así lo pide, es llegar a la fibra. Entonces, lo dicho, la primera fase, el tema de los postes ya está. Echar la fibra o poner la fibra comenzarán la semana que viene, ¿vale? Y con esto, pues ya terminaríamos lo que sería la fase 1 y la fase 2. Claro, la fase 3 es la comercialización. ¿Qué quiero decir con eso? Cuando se está en la fibra, ¿vale?, luego hay que llevar la fibra a las casas. Sí, pero de eso ya se encargan lo que son las empresas comercializadoras. ¿Ok? Entonces, sobre eso, una vez que la fibra está puesta, seguramente las empresas comercializadoras se pondrán en contacto con vosotros, pues para haceros una oferta para que se lleve la fibra a vuestras casas. Bueno, erderaz hasi nahi, porque hasiera bateko galderia erderaz hauan, baina fibra lotuta. Ez? Bueno, esatekoa da, fibra botatzeko hor, Único 21 edo Único 22 bi proiektu zian, ¿vale? Proiektu horri lotuta zauan Mutrikun postiak ipintzia, ministerioan proiektua dira, ez udaleko proiektuak, ¿vale? Guk azken finean udaletikan ezinbesteko ikusteu, fibra etxedan eta jatzea. Hori ezinbestekoa da, gaur egunean internet gabe, oso zai esaten da, eguneroko konbibentzia bat eukitzia, elkarbizitza bat eukitzia. Orduan, udaletikan endeun lana da, azkenian, enpresan gainean egon, fibra aldan ahuruen botatzeko, aldan ahuduen fibra jatzeko Mutrikuko toki daneta. Orduan, hasiera baten, proiektu hortan kontemplatzen zana zen postiak ipintzia. Gaur egunean postiak ipinitxadoz. Esan bezala, esan leike poste batzu falte izatia, baina horredia azken finean, beruk ikusten deuenian, fibra botatzeko orduan, eremu baten poste bat falta dela konexio o konektibidade hori etxeko. Orduan, lehenko fazia postien nahen dado. Bigarrena, eta notizio hona dakau, bado proiektu global bat, esaten doana da, fibra botako dala, ipinidan poste berrixetatik pasatzen dela eta lentzozen postietatik. Horrekin zen edetezan. Poste berrixak eztian ipinigunetan ere fibra pasatuko da. Orduan, atzo batzar bat euki ginen, Elenor da azken finean telefonikatik subkontratuta dagoen enpresa bat fibra ipintzeko, bai, eta datorren hastian, segurazki, Urasamendi hasiko dira fibra botatzen. Horrekin zen edet esan, postiak eta fibra ja horre ongo da, baina hirugarren parte bat falta dana da komerzializazioa. Ja komerzializazioa ez da enpresa horren esku. Ja enpresa komerzializadorak dedikatuko jana da etxi eta etxu eta beuron eskaintza luzatzen hasiko dira, fibra etxieta jatzeko. Izan bezala, notizia hona dira, porque fibran asuntua aurrea dijua, eta espero deu, epe motzian, bentsat, herri osuan fibra eukitzia. Bai, herri erdixan eta kanpuan. Hor, Aitorrak esan dako proiektori Única 21 eta 22 bideialdi dira, Espainiako gobernuak, ministerioak zein deu, bultzatu deu, eta beste herri batzu eta aiatuko da, etorrekizunean, Mutrikun ja badaude. Aitorrak esan den bezala, 3 fase, bat, postiak ipini, hau da, azpiegitura preparau, 2, zuntza, kablia ipini,
eta 3, komerzializau. Lehenengo indado, bigarrenakin aidia, eta gero 3. etorriko eta hori ja partikular bakoitzak, etxe bakoitzak, etxetik enbiarko dugu. Baina, bueno, bintzate garrantzitsua lehenengo fase hori ja nahiko implementazioa, nahiko zabalduta dagoela herrixan, eta batozela. Horrekin batea, hilen 16an, aurreko asteko baixakuan, udaletxien sarrera bat eduki dugu, telekomunikazio enpresa batek, Zumaiako enpresa batek, egin dugu eskarixa, mutrikun bere sariaren edapena gauzatzeko. Sartuko litzake debatikan, Urazamendi barrixoa kubritzuko leuke, eta herrira etorriko litzake debatikan, eta debatik etorri hortan, laran gauzuan ere sartuko litzateke, beraz, arbe pareko horreko etxiak eta inkluso langa auzoare aiatzeko asmotan dia, eta gero herrira aiatzeko asmotan ere bai. Beti esaten deuna, egonge aukean urtian izegabe eta bapatien nuantxea datoz danak. Bueno, datozen hortan, guazen aprobetxatzea datozela, eta zerbitzu hori hain gabezian eukideun zerbitzu hori, bere zabaltzen zakun. Danok postuko ea horrekin. Eta gero, barkatu Joseba, detailea sartuz, bai, hori da fibran ikuspuntua, fibran proiektu orokorra. Ez, gero Koldo Zoraluzek, bai, esaten da, Urazamenditikan, 18-22 portaletan ez dago zuntz optikorik, baina ondoko dorrean eta beste etxean bai. Ez dut ulertzen. Koldo, esan, atzo tema bere batzar hortan tratatu zen, hor, basauan proiektu bat Urazamendi dana hartzesoana, bai, baina proiektua erdixan gelditzu zen. Paratu esan, erdigune baten, orduan proiektua reaktibaura, eta esan bezala, azte honetan, hasiera baten aurre ikusten dugu, Urazamendin fibra botatzen hasiko diala. Gero fibrakin bukatzeko, Juanjo Azkarraga. Juanjo Azkarragak, Juanjo Azkarraga galdetzeu, mutrikuko inguruan bizi gareno noiz izango dugu zuntza konexioa, esan bezala, lehenengo fazia enda, postiak ipinitxa, bigarren fazia martxan, fibra botatzen, da 3. fazia, esango zana komerzializazioena, fibra boto ondoren etorriko dan fase bat esangora. Eta, urte, esaten zuen bezala, Juanjo, urte hasieran batzar batzuk egin zian, eta bertan auzo zuntza ipintzeko planifikazio bat aurkeztu zuten. Ikusi dut, baina garbigune inguruan eta olatzen ere poste berri batzuk sartuta dela. Ez dakit horrelako diran, edo ez, nola dago gai hau. Bai, Juanjo, hortako dia, netezan, sartu dian poste berrixak bada fibra pasatzeko, o zuntza pasatzeko, baina honekin edetezan, jende bat ez nervioso jartzeko poste zarra dozelako peron inguruetan. Poste berrixak eta poste zarran toki danetatikan fibra pasatuko da. Oso ondo, Aitor. Zuntzan gaixa pixkate azalduta, Ainhoa Txakoain bigarren puntu baten, iradokizun bat etxen deu, proposatzen deu, eta Ainhoa Txa nos comenta, nos hace una sugerencia, diciendo que en fiestas de Motrico se deberían de poner más autobuses con mayor frecuencia. Por lo menos los que conectan con el tren, nos dice. Los autobuses se llenan y suele haber problemas. El autobús no es un servicio municipal, por lo tanto el ayuntamiento no puede intervenir directamente en la frecuencia de autobuses y en la cantidad, pero sí que lo que podemos hacer es ponernos en contacto con Euskotren, que es la empresa que gestiona el servicio de autobuses, del Lurral de Bus, y pues exponer un poco el calendario que podemos tener durante el año para ver qué refuerzos y qué aumento de frecuencias se podrían plantear. Entonces, tomamos la sugerencia y a ver qué recorrido podemos desarrollar.
Ana Tejerak komentatzen dugu baitxare garraio publikoen maiztasuna handitzea, adibidez Donostiara joateko autobus edo tren gehiago jartzea. Bueno, anei esango dixau, eskualde mailan, aidala lanketa bat etxen, trenan maiztasunak handitzeko. Zumaia eta Elgoibar bitxartian parentesi bat, orduroko maiztasuna dakana. Zumaiatikan Donostia ordu erdiroko zerbitzua garantizauta, eta Elgoibartikan Eibar da Bilboaldea, hori ere ordu erdiroko maiztasun batekin bado garantizauta. Elgoibartikan eta Zumaia, hau da, gure inguru hontan, ordu beteroko Bilbo-Donostia lineako trena. Hor nahi da pixkate bultzada bat eman, nahi da eskualdeko hainbat eragile, pertsonak eta elkartiek eta ari die indar bat etxen eusko trenbideaki eta eusko jaurlaritzai eskatuz ugaritzeko, maiztasun hori handitzeko, eta herrixetako udalok ere horgoz pixkat jende horrekin helburu beha lortzeko lanian, ezta? Esan deten moduan, ez da bakarrik mutrikuko guri esaten digute, zuek ez da ez trenik, gure herritxik ez da pasatzen trena, pasatzen da, pasatzen da astigarra basiatikan, ez? Baina berez ez dakau estazioik mutrikun, baina bai gehala herri bezala trenan erabiltzaile. Eta Donostia juteko trenak ordu erdiro eukiko bagen dukez, igual geixotan ibiliko genduke. Beraz, bada guri edo gu ikutzen gaitxuen gai bat ere. Horrean, horre lanketan jarraituko da, Ane? Anek baitxare, aipatzen digu, anek idazten digu Urasamenditxik, eta aipatzen digu hainbat kontu, Urasamendikuak. Batetik esateu, aparkaleku geixo etxia gustatuko litzaiokela behai, hausuan, eta pixkat Urasamendi auzo hori, inguru hori hobetzeko eserleku batzuk ipini, parke txikitxo batein, eta etxe bizitzak egiteko plastikaz reiner botatzia, proposatu edo, eskatu edo, komentatzen digu. Hor, inguru hortan, Mutrikuk udalak eta Debaku udalak, enbiarregue plan berezi bat ikusteko, ordenatzeko inguru hortan danian, Urasamendi auzo hortan, ondartzatikan eta zubiraino, esparru hortan guztian, etorkizunian ze halko danein determinatzeko, zehazteko plan berezi bat enbiarko deu, udal bison bultzadakin, eta plan hortan jasoko da toki bakoitzean zer egin ahal izango dan. Etxe bizitzak aipatzen ditu, baina haintxusine hoxe da ezin izango dana etxe bizitzaik. Hori kosta erreka kontra dauan terreno bada, eta hor kostaz legiak ez du aukerik ematen etxe bizitzaik etxeko, eta hor etxendan guztia izan beharko da ekimen publiko bat. Publiko hori, udalak izan, diputazioa izan, hau da, edo zein, baina erabilera pribatuko etxe bizitzak eta ezin izango diain. Ikusiko dugu, urrengo hilabetietan horren lanketa etorriko da, eta ikusitza Ane Tejerak interes hori agertu dugu duela, igual behakin nire harremanetan ipini beharko gea, gaixa beste herritxar guztien ere noski, baina bereziki Ane Tejerana behak agertu digulako, ez da, kezka hau. Ane Tejerak behak aipatzen diguz beste bi kontutxo, batetik, Urasamendiko kideek edo auzolagunek Debako etxe tasatuetan parte hartu ahal izatea eskatzen du behak. Eta bestetik, udan Debako zona batzuetan aparkatzeko aukera doainik izatea. Azken baten pegatinia pentsatzen dut, ez da? Hau da gai bat luzetik datorrena, eta da, ez noi da galdera zea bada, Urasamendi zer da, mutrikoa ladeba, keu mutriku dala. Eta Urasamendin bizidan jendia zer da, mutrikoarra ladebarra.
erroldatuta mutrikundo, beraz mutrikuarra dira. Baina bizitza soziala deban etxue. Beraz, nolabait, funtzionatzen dugu debar moduan. Eta bizidia pixkat kartzela hortan ere bai, ezta? Oda, mutrikuarrak izan, mutrikun bizi, baina deban bizitza etxen deuenak dira. Eta orduan hor, gertatzen dira, alako anek komentatzen dizkigun bi gai honek adibidez, etxe bizitza tasatuak. Deban bizidian gaztiak esan gau, horre mutrikuarra dira. Ez da izela etorri hona, bestela geixu izango ea, eta gehi iguale aukera galdukeu. Horre mutrikuarra dira. Baina gero aldi berian, batzuen eta bestien umiak debako eskolan batuko dira. Batzuk eta beste batzuk debako ambulatoizuan batuko dira. Debako tabernetan. Hau da, bizitza sozial osua geixenak bintzat deban etxen dugu. Baina mutrikuarrak dira. Horren hor, gauza batzuk errazu izan lik ez, beste batzuk baino, eta debako udalak eta mutrikuko udalak bai ikusten degula, gu udalok baldin bat gaude herritxarrei erantzun bat emateko, esate bateako Urasamendin bizidian ume mutrikuarrak debako eskola dijuaz, baina gero atzaldian dozen ekitaldixak eta nun hartu bitxue, deban ala mutrikun. Logikoena da, deban jasotzia, ludoteka zerbitzuak eta olako gauzak ez da. Baina, debako udalak, ludotekak eta olako zerbitzuak antolatzen ditu, zeinentzat, debarrentzat. Horran, ume hauek mutrikuarra dia zenez, ari lanketa hori etxen, eta aurten adibidez, Urasamendiko ume batzuk, deba juten dira, zerbitzu horiek jasotzea, eta debarrak balia bezala jasotzen ditue. Horran hor, badakau lanketa bat etxeko, udal bixon artian, nolabait, Urasamendin bizidian mutrikuar horrek, baina deban bizitza soziala gauzatzen duen horrek, debarren, ez da izango tratamendua, baina debarrek dituzten zerbitzua jaso alizateko, ez da. Etxe bizitza tasatuak, itzengo dut, debako udalakin, debako alkatiakin, ea nola ikusten doan behak, gai hau, eta junko geha lanketetxen. Debako, hau da, kotxe aparkatzeko aukerian ere, eurakin izketan etxe izango litzake, eta hane, hartzen deu zure proposamen hau, eta itzengo deu. Eta gero, basura kontu eitor. Bueno, bai, hemen galdera hau erderaz dator, orduan erderaz irakurriket. Se acaban de poner 2 basuras en Urasamendi, donde aparcamos los coches, y ahora tenemos menos sitio para aparcar. Bueno, zela galdera erderaz datorren, erderaz erantzunge da ero euskeraz. Bueno, indicarrane que al final no solamente en Urasamendi, sino que también en otras zonas de Motrico y en otras localidades de Guipúzcoa. Eskualdian. Eskualdian. Mancomunidadeko kontua. Sí, es un tema de la mancomunidad. Sí, están poniendo contenedores nuevos. La idea es, de esos contenedores nuevos, es suplir los contenedores viejos. Entonces, el método, el procedimiento va a ser el siguiente. Vamos a convivir con ambos contenedores, con los viejos y los nuevos, hasta el 30 de noviembre y a partir del 1 de diciembre, que es viernes, empezarán a quitar los contenedores viejos y solo se mantendrán los nuevos. Indicar sobre esto que también hemos recibido diferentes solicitudes, más que solicitudes, quejas, y con toda la razón del mundo, el cual que la zona donde están esos contenedores pues está lleno de basura o suciedad. Entonces lo que hemos hecho ha sido, hemos contactado con la mancomunidad, ¿sí? Y hemos solicitado que en el momento que vayan a quitar los contenedores viejos, que haga una limpieza de la zona. Es decir, que no solamente hagamos el cambio de poner nuevos por viejos, ¿vale? Y dejar el entorno sucio como está. Euskaraz esanget, bai, ez da bakarrikan, hanek esateigu, horixe ez,
zela Urasamendin, aparkada, lehen aparkatzen, kotxiak aparkatzen zuten tokixan, bi kontenedore berri pini diala. Hau ez da bakarrik Urasamendin, beste egune batzutan ere bada, mankomunidadiak hartutako ekintza bada. Orduan, kontenedore ideia da, kontenedore berri horrek, kontenedore zarrak suplitzia. Orduan, azaroak 30 arte bai kontenedore zarrak eta berrixak egongoria, eta abenduan batetikan aurrea, kontenedore zarrak kentzen hasiko dira. Bai esan, eskualde mailan, mutribu esango gorala, lehengo errixa, kontenedore zarrak kentzen hasiko diala. Bai jasorona da keixak ere da, ipini dugu kontenedore berrixa, baina ingurua zikina gelditzu da, o zikina do. Orduan, bai, ongeran aman komunidadiakin eta kontenedore zarrak kentzen duen momentuan, bai eskatu zakue inguruak ere garbitzea. Oso no, hori aitorrek esan non bezala, lehen esan dugu ez, herri osuan, eduki ontzi, zaborran eduki ontzixak aldatzen nahi dia, eta horren, aste bete 10 egun barru, ja aldauta ongo dia, tokatzen dian edukiontziak eukiko ditugu, eta oain inpasontan dauden ze horrek, bikoizketa horrek eta amatxuko ia. Eta garbiketai helduko dixau. Garbiketana gai garrantzitsua da. Etxean espadegue, eskatuen beharko da, etxeko. Erki, Cristina Valderas. Cristina Valderas también nos escribe desde Urasamendi, y nos comenta que está preocupada con la seguridad vial. Dice que diariamente pasa mucho miedo transitando con un bebé, con una silla de bebé, en una acera, transita por una acera pegada a una carretera donde no hay ninguna medida de seguridad contra camiones y vehículos en general, que pasan a más de 50 por hora. Torrón pide que se tomen medidas de protección, pues de alguna forma para obligar que los vehículos transiten a 30 kilómetros por hora. Hori badakigu oso zaila dela, es muy difícil que se consiga eso, porque la gente no conducimos a esa velocidad, pero nos reclama medidas por una parte, medidas para mitigar la velocidad, y por otra, medidas de protección de las aceras. Hay comentar que ella propone badenes de impacto o algún elemento para decelerar a los que quieren correr más, ¿no? La carretera es propiedad de la Diputación, y la Diputación es la que se encarga, la que tiene la tarea del tema de velocidad y seguridad en la carretera. Los badenes están prohibidos en las carreteras de la Diputación, no se permite, la Diputación no permite que se instalen badenes para mitigar la velocidad de los vehículos. Entonces, si no hay ningún impedimento, pues la gente corre. En algunos sitios están poniendo radares, en Guetaria, Deva, Eibar. Eso es otra posibilidad que se puede llegar a plantear, y pues siempre cuando nos tocan el bolsillo, pues siempre parece que reaccionamos mejor, ¿no? Más. El tema de la carretera lo hablaremos con la Diputación y a ver qué nos comentan. Por otra parte, el tema de aceras también, al ser colindantes con la carretera, eso también es un tema que lo tenemos que hablar con la Diputación, y comentarte, Cristina, que es una preocupación tuya, pero de más gente también, y no es exclusiva de Urasamendi. Durante todo el recorrido de la carretera, pues en las 2 reuniones previas que hemos tenido a la de hoy, también nos han comentado aquí en Motrico, en el casco, en el entorno urbano, pues empezando desde Jarritoki y hasta Chalaparta, hasta el cruce de Galdona, pues
en todos esos puntos también se ve la necesidad de proteger, si no es toda la carretera, en distintos puntos donde se observa que puede haber peligro, ¿no? En la curva de Noskineko-an, Galdon aurreko errebuelta hortan, Campo Fulian, Tanato Ixoparian, usted esaten zeuela, bai, está, bai, horre, bai. En fin, hay distintos puntos y es una preocupación compartida, Cristina? O sea que no te sientas sola en la solicitud. Hay más gente también. Luego, por otra parte, también nos comenta Cristina que la iluminación de Urasamendik 6, 8 y 10 es precaria, con farolas de hace 40 años o más. Bueno, ahí tenemos, analizaremos qué luz hay ahí, qué farolas hay y qué se podría poner, ¿no? Pero ahí lo que tenemos es un pequeño debate, que no sé si está resuelto, y lo hablaremos, que corresponde a la propiedad del espacio, ¿no? Si recuerdas, Cristina, cuando implantamos el servicio de la OTA en todo el municipio, acudimos a este punto y hicimos una reserva de estacionamiento para los residentes, con el único pensamiento de protegeros, de proteger a los que vivís ahí para que no tuvierais problema con la gente que acudía a playas y demás, ¿no? Nos hicisteis una reclamación diciendo que ese espacio era vuestro y bueno, pues ahí está el tema, ¿no? Pero claro, si ese espacio es vuestro para aparcar, el tema de luces también tendremos que mirar si es vuestro, si es nuestro, pero bueno, entendemos que por ahí pasa toda la gente que pasa por ahí, tiene que tener un espacio iluminado y ya hablaremos del tema. Y bueno, que no sea problema el cambio de 4 farolas para que esté bien iluminado, ¿eh? Pero bueno, un poco lo pongo en relación con el tema de aparcamiento, propiedad del suelo. Entonces, hay los deberes y obligaciones que tenemos todos, ¿no? El ayuntamiento tiene sus deberes y sus obligaciones, pero bueno, si consideramos que es un entorno privado, pues ahí igual la propiedad también tiene sus derechos y sus obligaciones. Lo miraremos, lo hablaremos y llegaremos a un acuerdo y se iluminará perfectamente, como corresponde. Erki. Inmaculada Pagegi. Es Antoni Azcar. Gero bueltoko barra. Vale. Txandak etxeara. Vale. Inmaculada Paguegi, barkatu. Bai, ja, hemendikan errezetzen dugu, Urasamendikan ja salto etxen dugu eta landa ere mura pasatzen Hori da. Bueno, amendakauna da, Immakuladak esateigu, Galdonatik liokitzera doan bidea, premiazko konponketa behar duela ikusteri baino ez dago. Eskakizun hau ez da lehengoko aldiz egiten duguna. Baina, bueno, Immaculada, bai izan, herribideei lotuta, udalonek lehentasun bezala hartzeu. Juntzan urtean datua dato, bai, 2023 urtean, udalak 320.000 euro, ez niko izatea gaztauzoan, baizik eta inbertitzuzoan herribidea konpontzen, eta beste 40.000 euro herribideetako mantenu lanak etxen. Totalian 320.000 euro. Aurten, aurrekontutan, ere ipinire 140.000 euroko partida, herribideak konpontzeko, eta gero beste 50.000 euro mantenu lontzako. 140.000 euroko aurrekontu baten txio gabiltzizketan. Lehentasunak, zuk esatezun herribide hori aparte, beste herribide batzuk ere badoz, konponkente edo mantenu lanen behar deuena, 2024 urtean, lista badako da, 2024 urtean, hasiko gea, lehentasunak markatzen. Baina bai esan, herribidean tema, lehentasun badala herri udalonentzako, eta juntzan urtean, inbertitzu zan beste diru, aurtengo ere
pentsatuta dakau, eta herribidea konpontzen jungo gea. Bai, herribidea konpontzi importantia da, azken baten herribidea dialako herritxarrak euren etxi eta aiatzeko bidiak eta horrek ere kondiziotan on behar dialako. Baina, baita ere kontu bat gehitxu nahi dut, ez tala bakarrik herribideak asfaltau edo konpondu, zulua tapa, enbiarreko horrek ere importantia eta horrek ere enbiarria. Baina, herribideen izaerak ere aztertuen behar ditugu. Herribide batzuekin badakigu problemak daudela, modu batea edo bestea ikusten diala, horre 2002 urtean nintzen lanketa bat, eta lanketa hartan jasozan herribidea zintzu dian, bide pribatuak edo bestelako bidea zintzu dian, eta karpeta hortan badaude bide batzuk, sortzen deuenak eztabaida gitxienian. Horrek ere argitxu behar dira. Eta besteak beste, bide batzuk, herribide batzuk, planuen ikusten dira, hemendik eta demagun, 2 kilometroa dijoazela, baina gero bertara jun eta 800 metro txezu eta bidea maitxutzen da. Eta faltazako zati bat. Askotan bideak moztu etxen dira eta nolabait irikitasun hori, bide publikoaren izaera hori galdu etxen da eta pribatu izatu moduan etxen da. Horren, herritxar guztientzako pasadak eta horrek ere aztergai hartu behar ditugu. Ez da bakarrikan bidea konpondu, baina bideen izaerak ere aztertu. Aztertu, bai. Osondo. Andoni Azkaratek zategu Urasamendik etorregia mutrikura eta mutrikutikan mijo aldetikan ondarru aldea jungo gea. Eta hor, zer dako pendiente. Zategu, urtero bezala gehi berdinei buruz galdetzeko idazte izuet. Nola doa mutrikutik ondarrurut urteetan egin nahi den bide gorriaren asuntua? Arra galderia. Danok desiatzen gaudena. Bakit bide gorria egin baino lehen, urakek esateu behak, beste gauza batzuk egin behar dituela, baina zerbait baldak izue. Hemen, esan like zaharrak berri, baina zaharretatik berriz eta pausuak eman dia. Eta pausu emate hortan, oaindikan ere oso berde dakau, baina eman dia pauso batzuk, eta hortan esango dut, bidegorri izango den horren azpitzik, saneamendu saria junbiarko dela, eta saneamendu sare horren diseinuaren lanketan ari dia. Ura agentzia, eta Gipuzkoako urak, ur kontsorzioa. Horre bisa dialako eragile implikatuenak gai hortan. Denbora luzian, egon dia hor iritzi kontrajarrixak, puntu ezberdinetan egon izan da gaixa, bakoitzak modu bate ikusten zoan, edo urruti zeuden, eta dirudienez, hor azkenengo urte eta erdixan edo aztik indeu lanketa batez ere konserberetako ondakin uren analizian eta horren jarraipen bat, estudixo bat indeu, eta horko emaitzak itxura danez, aurreapen handiz eman dizue gaixai, ikusi dalako lehen arazozian fabriketako urzikin horrek araztegira eramate hori, ikusten zalako zala ezintxasun punto bat eramaten zuala, eta ematen dauia berdintzen nahi diazela iritzixak, eta aurreak adijuela. Iruetzen zat, ikuste batzuetan gaixak aurrea egitxeko, ikusten ez diazen pausuak eman behar dira. Eta iruetzen zat, ikusten ez dan pauso handi bat eman dela, gai hontan, eta nahi atrebitzen, epiak hemen luze juten dira, baina, urrengo urtian eta urrengo 2 urtietan, iruetzen zat, aurra pauso senduak eman lehikezela gai hontan. Esan detena,
ura agentziak eta saneamendua ingo dugu, eta gero saneamenduaren gainetik bide gorrixa etorri beharkoa. Horran, gure lana oain izan behar da, foru aldundixekin harremanetan ipini, foru aldundixe izango dalako bide gorrixeaz arduratuko dana. Gu juten espagia foru aldundira eta guk esaten espagio, jakin, ja, hori esan dado, baina 2 urtero edo berriz jun behar da eta berriz esan behar da. Eta esan behar dixau, jakin, aurten ez, baina datorren urtean ez bada urrenguan, bide gorrixen beharko dezuela mutrikun. Bestela gurekin ez diak horreuko. Horren obligazioa bai hartzen degula guk, ura agentziakin bagabiz harremanetan, baina Gipuzkoako urakekin horrekin ere bagabiz harremanetan urtian ziar, baina gai hontan ere jarriko gea eurakin eta diputazioekin ere bai. Bixen bitxartian, esateu, jode, guko neukere gaur esan dut, urte bat, 2 urte barru, baina hori, oandalo 20 urte ere esan ziguten, datorren urtean 2 urte barru, eta oandala 10 urte neukere esan nuan, eta oandala 6 urte neukere, edo Jose Angelek ere esan zuan, eta oandala 4 urte neukere esan nuan, 2 urte barru, eta ikusten deu, hemen urtia juten diala, baina ekintza gitxi, ez da? Orduan, saneamendua pixka da gai bat guretza baino geixo dana, baina bide gorririk guk ez duengo, udalak ez duengo bide gorri bat. Baina bai gustatuko litzai gukela gure aldi hontan, eta hor bai urte bat 2 urte hor atrebitzen nahi izaten geure arduria izan beharko litzakelako, nahi deuen azterketa bat eta lanketatxo bat ikusteko behintzat olazko bidegurutzetikan poligono baino oinez lasai juteko modua etxeko. Nundik eta zela hori nahi dugu aztertu. Baina zainion gabe diputazio etortzeko edo, zainion gabe saneamendua amaitzeko edo, zainion gabe kanpoko batzuek erabakixak hartzeko, bueno, errentxikan zehoz alde guen, horren lanketa nahi duen. Guk baikorrakea gai hortan, baina, bueno, ez gara trebitzen ez, olako fetxatako eukikeu, ez dakigu zeukiko deun eta noizko eukiko deun. Baina zehozen bila jun nahi deula, hori bai, ez da? Bai, Joseak esan da bezala, saneamentua eta saneamentua gure esku ez do. Gure esku dona da presionatzia hori aurrera mateko eta bide gorrixa horretxeko. Baina, bueno, gure eskutan dauan gauzia eta Joseak esan doan, proiektu hori etxia bai dola udalan eskuetan. Orduan, bueno, esatean bezala plan B hori, bai, komprometitzen geha, martxan ipintzia. Bai. Bai. Parkatu. Mikrofonoa. Aitorre, emango jozu. Hau dabil, ez, eske, emititzen gabiz, eta horren etxietatik ere entzutzeko, lau lagundoz etxietan ikusten, osake, esan. Egon, biztuen gozut. A ver, oan bai? Bai. Biztu gabe zauen, oain biztuta do. Oain txentzun gehondo. Nere arazu beti izan da erreka. Eta oan arte, lehen esan ezun, respondutxu zuen duen da hori. Baina aspaldixak jundezue mijoako erreka ikustea? Ez. Konbeni da jutia. Aurten gudan, neu eta nere mun uste eta izoko guztixa pasadola, bakizu. Con los pelos, así. Beste tokixan entzundun ujolak, eta ez dakizer da bakizer. Da guko egon geha, pendiente errekan osa. Junda, ondo. Ura ondo junda, ez da izan olako labarmena, baina ezke handa os arrixak, handa arbolak, handa osikina. Nun, han, esate zunien, ibilgu guztian, ala... Hasi, nik kontrolatzen dut, poligonoko zubixatik, gure etxealdea. Aldabetik berut. Bai, ni goikua jaena kontrolatzen, porque pixka garbitxu txendet, hori baina, zubiaz pixan, zikina, eta gero ikusten duzu, arbolak eta arrixak, eta neku da, sakarra handi bat gehatzia, han itzen du, enbudo bakizuna juten da, ura guztixa errekatik uritxia. Poligono altzauta do, poligono salbau itzen da, baina gure itxie guztixak
Bai. dana uraz beteta. Aurten gudan, jundan bezala, ja, guk pentsatzen dugu, geruta geixo jongoa dela. Bai. Así que, nire arazu, hoxe da, Oso ondo. bestela, ulertzen dut, Bai. Zuek esan dezu saneamentu eta bide Bai. gorriz eta da ondo dota, basi guazte martza. Baina ez astu erreka garbitzi. Bai, lehenu ere, a ber, ez da erantzun zuzen bat, baina lehenu ere problema hau aldiro errepikatzen da. Bai. Eta natura ere alakotxia dalako, urak ekarri itxen deu, eta urak ekartzen duan hori hor gehatzen da, eta metatu itxen da, eta gora dator, eta azkenian presa moduko bat bihurtzen da. Eta gero urak gora itxen deu, datorren bor bat, trabez ipini, eta listo, aberixa. Batetik hori, gero bestetik, poligonoa sartzeko zubisa, da oso zabala, oso bajua, eta hori ere... Hori da. Ez dakau zubi egoki bat. Distantziak ere dia-diaznak, errepidetik ara pasatzeko, bueno, en fin. Orduan, dana dakau zailtxasuna. Baina, zailtxasuna eukitziak, ez dugu esan nahi, heldu beharretzako nik. Guk dakaun arrazon dizena da, hemen, ondo dakizu, erreka kontuan, ura agentziak aintzen doala, eta ez digutela lagatzen, harri bat behar ekentzen. Ez guri, ez zuei. Orduan, hor, guri tokatzen zaku, problema hau, dokumentatzia, idatzi bat txostentxo bat etxia, zuen keskak agertuz, argazki batzukin ikusteko, eta uraki esan, lehenuo egin izan duen bezala. Hemen arazua etorri leike. Zehose, enbiarra dago, zuek ingo dezue, eta gero bukaeran ipini, zuek etxen espadezue, guk ingo deu. Lehenuo egin izan duen bezala. Ni ez da zenbatero, ez nahi atrebitzen esaten zenbatero, baina pare bat aldiz, badakitz, 2-3 urtero edo, eskabadora txiki bat sartu, eta harrixak eta erretiratu, eta gero beti... Zubi azpikua. Bai. Bueno, hori bezala, beste zoz enbiarko balitzere, enbiarko genduke. Eta gero beti, lan horrekin da gero, datorkigu, herrietia. Baina guk olako herritak gustora entzutzen ditugu. Zeba, egin deu gauza bat gaizki. Baina zeba egin deu gu gaizki. Beste inok ez toalako itxen. Egin biharrekua dan gauza bat, ez da. Orduan, postutzen nahi, esatia, hori da gauza bat, zuek esaten ezpadigu zuek gu nekez konturatuko ginakena, ez da? Orduan eskerrik asko. Gu bertan bizigi, eta egun ikusten dugu, eta arazuak, eta dana hori bertan bizi behar da. Gu noiz enteratzen geha askotan, urak gora indoan nian. Aixe, nik goz esaten dut. Orduan, responsable zein itzen da. Zan guk abiza esaten, zazoan, ja ez baina nire gizona difuntua, diputazioa askotan juten genuen Donostira. Eta baten, erantzuna izan zen, arbolak eta zela, pinide arbolan errekan barruan, arrainai, abiximan inbiazakola. Eta nire gizona erantzun zuen, hombre, arraina ni baino indarri eixo dauke, ni hortzko jaixuanaz. Ni hortxe bizi zenaz da, orduan nik ez daga deretxu. Ados. Eta gero, aipatu dezunare bada, zuen etxeko hor, ez da errebuelta hundizia, baina pixkat errekiak eta errebuelta moduko bat etxen deu, batetik hori, bestetik aldabe errekia dator. Eta poligono atzau da. Eta hori da. Eta horrean, hor, errekia berezko salidia errekiak nuntzakan, poligonua dauan tokixan. Baina berezko salida hori altzatu zanez, oain rebotian zuenea dator, arriskua. Horrean, hori guztiz ulergarrixa da, eta kompromisua hartzen deu, zure kezka hori esan dakua, lehen esan detena, txosten baten jaso, eta ura agentziai transmititzeko, horren biharra ikusten degula, eta aktuatu bihar hortan, eurak etxen badeue fenomeno, baina bestela geuk ingo deula abixatzia. Aderto, eskerrik asko. Baina, lehen esan deguna, ez da, oso garrantzitsua da dia olako topaketak edo, guk antolatu biharrik esto, olako topaketa bat, kezka hori trasladatzeko, esanet, ja, jakin beharko genduke, urtero errepikatzen dan kezka hori, baina, baina egisa da, geu ere gabiltzala 17 tokira beira, eta espaldin magoz, zuen aldetikan sekulez pentsatu, esan geue pelmagiala edo, esan geue, esan geue, zuen obligazioa betetzen zoztela, eta zuen obligazioa da, arazo bat ikusten badezue, arrisku bat ikusten badezue, guri transmititzekua. Horrean, eskerrik asko. Eta, esatizute, ez egon olako bat antolatzeko zain,
Olako zeba dagoen nian, ono, Joseba, Aitor, transmititxu favorez. Erki. Bueno, izazitik, izazitik egin digute proposamena edo iradokizun hau edo kezka honen transmisioa. Izazitik etorri da, baina anonimuak ere badakauz. Eta anonimuak ere, batzuk ez dugu nahi izaten bere izen agertzia edo bere zea agertzia, ezta? Horren, olakotan, bide anonimuak erabiltzen dira batzuetan kaltia etxeko, eta inoitxio gaizki esateko, eta hola datozen nian gauzak, nik uste baztertzen behar diala, zozegin adoz espazaude, agertu eta eman zure arrazoiak eta erantzutzeko aukera bat eman. Baina beste batzuetan anonimuan, hau da, izenik eta agertu gabe proposamenak etxen dira eta danontzako onak diazen kontuak agertzen dira. Eta nik uste horrek ere aberazgarri dian aldetik helduen bertzakuela, ezta? Anonimo honek adibidez, ze aipatzen deu, Hondarribeltz eta Urasamendi batzen duan bidegorrian, ezin gehala bizikletan ibili kartelak esaten duanan arabera. Zer nahi dezue, generaletik jutia, leku aproposak gutxien dan tramuan, ez du esanka ez buru horrek. A ber, aigea, mutrikutikan kostako bidea berritxu zanean, zein dau, Hondarribeltzeaino espaloi hori, espaloi edo, eintzan, eta oinezkoentzat, bizikletentzat, estua da, baina, bueno, bisiak ibiltzeko modua, eta ondo, eta mundu guztia posik. Baina Hondarribeltzen amatxo itxentzan, eta gero handikan bide ezak eramaten zuan, errepidetikan jun bihar izatea. Bai oinezko, bai bizikletan. Horren, diputazioa horren jakitun izanik, eintzoan, Reiner fabrikian eta erreka bitxarteian, Reiner fabrikian atzealdian, errekaldea, hori intzuan pasillotxo bat, pasillu esango neuke dela, bidiare zatia, pasillotxo bat, bidetxo bat, alternatiba bat emateko errepidiai. Eta errepidetik arriskupien jungabe, handikan junalizateko, ezta? Eta gero, haren muturrian paso zebra bat, tak bestaldea eta azera pasatzeko. Fenomeno. Seguridade aldetik, fenomeno. Eta, kejia hortikan zatorren, ez? Jodez, horre, bizikletan karteli pintzago esilik, ela bizi, ez daka sentido, errepidea junbiargea, bizikletan ezin dalako ibili hor. A ber, elkar bizitza, zentzua, inor espado bidian, eta bizikletan dijuanak, bizikletan juten bada inok ez dioiz izango. Ikusten badezu lau lagun datozela oinez, eta zu bizikletan balin bat zehuaz, ze esateu zentzuak, jaitsi bizikletatik eta ez dia 4 kilometro, ez da izen badan, 200 metro ez da izen badan, ez da izen pasatzen jaitsi eta bizikletan aiatu Hondarribeltzaino eta gero bizikletan segitzeko, ez da. Piskat, iruditzen zat, esan dakua, elkar bizitza bat behar degula. Eta zentzu, piskatekin jokatzen badegu, ez dut uste, ez oinezkuak, ez bizikleta zaliak, molestatu beharko liak zenik, egoera bat edo beste bat ematen dalako. Eta iruditzen zat pertsonen arteko hartu eman hortan, kartelak esaten doana gitxiena dela. Kartelak aldegu esan nahi doana, baina pertsonen artien konpontzen bagea, hor pakion behar da, ezta. Horren, nik anonimo honi eta anonimo honek bezala pentsatzen doan jendiai hori eskatu nahiko nioke. Piskat, ulertzeko zein dan tokisa, zein dan egoeria, ze zabalera dakan horrek, eta baten batek lehentasuna eukitzekotan oinezkuak beharko leukela lehentasuna. Eta mesedez, bizikletatik jetxi, eta 100-200 metroko distantzia hori oinez etxiarren ez dut uste ze pasatuko hanik, ez? Ja, elkar bizitzipini aurretikan. Anonimonek baitxare aipatzen deu, arbeko aizialdi gunian, hor bakizue dagoela kotxiek eta parkatzeko plaza desente doz, eta gero do beharra eta eoteko lekuan maixak eta bar,
Eta aipatzen dugu, jode, askotan kotxiak eozela parkatzen diala, ez? Eta beharreta sartzen diala, eta orduan hor, bai identifikauta eduki dugu aurretikan arazo hori, eta, bueno, urtiakin batea, bai nahi da, hor itxitura batzuk eta preparau edo zeudenak nik uste hori bazeudela lehen ere, baina, bueno, apurtu egongo zian, berriz ere egokitzu, kotxien tokixan, eta pertsonak eta txakurrak, animalixak, danalakoak, bakoitza bihar dan moduan ibiltzia, eta desde luego bedarra ez da kotxientzako lekua. Horrekin baitxare, aipatzia, aparkaleku hortan, uste izan bat aparkaleku ongo dan, 30-40 esango dut, jakin gabe zen badozen, ezin duentzako aparkalekuik ez bat ere. Horran hori ere identifikauta dakau, eta ez dakit bat edo bi ipini beharko dian, baina hori ere ipiniko deu, batez ere, oain juten bagia tokisa sobrante ongoa, baina udan da, azte santuan da, hori kotxez betetzen da nian, eta aiatzen baten bat ezintxasunakin, arek ere bere aukeria horre ukitzeko, ezta? Hoxe. Eta, azkena, Iratxe, Aitor. Bai, Iratxe Iparragirrek, bai, esateu, alkoholea, autokarabana eta furgoneten aparkalekua da. Agian komeni da, sakorrentziak eta komuna jartzea. Jende batzu bere beharrak atalaxa bidia egiten ditu, eta sakarrak edonora bota. Bueno, hau da, izan da, Iratxek esaten doan bezala, alkoholea, autokarabana eta furgonetan aparkalekua da, gero eta autokarabana eta gero eta autokarabana da furgoneta geixo doz hor, eta, bai, hasiera baten, hori identifikatu ginunean, klaro, esakigun horren beste autokarabana furgoneta etorriko zan toki bat esango zala, eta, bai, aztertuko reuna da, oan momentuan hor ibiltzen dan movimentuan arabera, abertze zerbitzu ipini behar dian, gauzak txukun eukitzeko da garbi eukitzeko. Gero askotan ipintzezu Josebak esatezuan azkeneko batzarrian, ez? Hiru sakarrontzi ipintzezu eta hala ere papela lurrian ikustezu. Orduan, bai, hori aztertuen goreu, Iratxe, eta esan bezala, ez behintzat ingurua zikindu, bertan zerbitzu egoki bat ez dagoelako. Eta hemen lehen einteten komentaixuak onako ere balixo dugu, ezta? Elkar bizitza eta, joder, sakarrak lagabiarra do? Jaso sakarrak eta tokixan espalin bado sakar fotoik, autokarabanan, furgonetan datorrenak boltzatxo bat eukik. Azken baten, mendira joten ganian ere, menditontorrian hartzen badu geure ur botei edo Coca-Cola edo dana alakua o zigarrua biztutan erreta, eta gero zetzen dugu, antxelaga, edo sartu boltza baten, sartu motxilan, eta jisten ganian herrizan, bota. Furgonetan datozenak eta alkohole inguru horretan dabiltzanak ere gaur ez diguten zungo. Horrek, baina pixkate, ez dakipa, tokixak, jutengan toki baten zaindu dezagun, eta utzi daigun topatu den moduan edo pixkatu beto, ez. Horta jausitxagoz eta penia da, baina soluzioa litzak izan beharko, papelera eta kumun geixo izan beharko litzake zentzua eta elkar errespeto baten jokatzia da nok, ez? Baina, hoiz esango dugu, ez? Hori da. Ze alkoholea esaten dugu, baina saturranen berdin, da burumendin berdin, da azken baten jendia iatzen zakun mendipuntan berdin, Mendira dijoana beste kontzientzia batekin dijoa, baina ikusten dian, ere. Saltak alaixak eta aitorra juten da nian da, ez. Batzuk ondo ibiltzeia. Bai, gu gero boltzien juten gea. Osondo, ez da beste zoze dakaun? Horretxek izan dira, eta, interneten ere txatian ez du batzuetan, batzuk aktibuak eta dira zenak eta interneten idazteue, baina, gaurkuan ez dakau. Lehen esan detena, hemen ez da izan amaitzen, gu ez geha zainongo urrengo urte arte berriz
auzoko bileratan elkartzeko, gure prestutasuna dakau jendia entzutzeko eta jendia handikan jasotzeko. Horrek ez dugu esan nahi, entzutzen dugun guztia, jasotzen dugun guztia behar dugunik, horren konpromisoik ez dugu hartzen. Konpromiso hartzen dugu gai danak aztertzekua eta gai posible dan neurrixan, egingarrixa dan neurrixan, etxeko. Baina eskatzia libre da, baina dana ere eskatzia hori geho neurtu lehentasunak eta zehazko doz, ez? Baina bintzat harreman hori otia funtsezkoa da eta lehenengo pausua da aurrea elkarrekin egin daigun. Beste gabe, eskerrik asko etorri zatelako eta gaurkua Urasamendi, Pikupe eta Landeremuko guniak ziazenez, aipatuko du baitxare mubaekin, mutrikuko baserritarren elkarteko ordezkarixekin eta bi hilabetero batzeko konpromiso hartu gendula, hasi ginean batzarrak eta etxen, eta hor, baserri bueltako edo auzo landaguneko auzuetako problematikak eta horrek bilera espezifiko horietan ere jasotzeko bidea badakaula, Aitor. Esan bezala, eskerrik asko, indako ekarpen antxio, eta, guk Joseak esan du bezala, danak aztertuko dira, eta aztertu bezala, ekintza jongo gea hartzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eta hurrengo arte.